sarean ez dago hizkuntza handik edo txikirik, dago dena gure eskura eta guk nahi deun ekarpena egin dezakegu. Hor bai ez dela erostea gauzak. Hor da, nik ikusten dutena da, borondatea gogoa eta balina dago, egin daitezkela gauza pila bat horrengo gabe, esan edet, dauden baliabidekin. Hor zer behar du euskarak sarean eta zer nola eda daituke, batez ere edukiak behar dira. Guk egia esateko, eredu edo adibide garbiena bete jartzen dena Wikipediarena da. Wikipedian oso goran gaude, gehan hiztun kopuruekiko beste hizkuntza batzuekin alderatuta. Eta hemendiken gutxira asko ez gehiago egongo garela uste dut, pero bultzada bat eman bertzaio, pixka bat administraziotik ere, baina nik uste dut behar dela jendea kontziente izan dadin, ekarpen txikiek egiten dutela ekarpen oso handia, eta hori da klabea. Eta bakoitza bere esparruan, adibidez unibertsitatean jakuntza asko dago gordeta eta joietan, gordeta tokietan, hori modu digitalean jarrita, denon eskura, denon kontsultarako, euskaraz behar dira edukiak. Eta bakoitza bere esparruan. Argun lehenengo hitza sarean euskaraz eta ez da beste eta bizitza errontean bezala zen, ez dut ikusten desberdintasuna dagoen.